Berri ontako bitari johanan urtitu dikan esan du kontzientziko kargain aldela ez ginelako ez kontu Gaste denboran, saiatu nintzen, etxan erentzat izan du. Gaste boripan, hartu kunduke, behorre bila, zuboa. Baina eskatzen baitut jo. Baina etxeko, Andre. Igualia, oio zarra baina. Oia dobia. Ameriketatik gari hiru karta dato zuentzako. Bai? Manuel Usandizaga, zuen zabezemoa. Bai? Bestia Celestina, zuen zabezemoa. Eta Amonia, hoxe bat duntzako ere bat horba. Zardo, trabalea ez du. Eskertu goruk eta bi bai hau, eh? Ate jo. Hauzte, gatzen, gatzen, eh? Poa, bukarteru egin. Ondo segi, eh, eta... Ai, ondo segi. Ondo zakurrekin. Ondo. Bago, karta horrela, no? Girikiko, eh? Bai, girik izaztu behin. Ara va. Ara va. Pure se vesti. Oye, mutila goa goa. Au nere semia, baita. Kusua mezu. Bueno, nik egiki behatu da, abertze bihurtu dugun da. Zakornaka!
burua. Ai, mote. God.